Eta goatzen naiz, amonak, klaro, neguan, hotza izatezan gainean, baina hotz gehiago, negu hotzago gite zituen, orduan. Bai, orduan, bueno, teilatutatik goitu biti zer jela ziriak egote zian. Makilak hartu da ipuskatzen makina taldi zaitxuak gaude. Orduan ere izen bereziak erabiliko zian, ez? Horma beltza, horma txurila. Bai. Izotzai, bai. Horma beltza izate zen, izotz zurillo ikusten etzanean, eta zirilloik inak ze horma beltza egin duen. Bai, hola esate zen, bai. Arrazoetan esatzen hori ere, ez? Irristatzeko. Goatzen naiz, nik 16 urtero lan itxula zen, horrintzun izugarrizko gelatia, otsaila guzia intzun gela, pinodiak ere, pino azilak, denek hartu zian, gazteagoak lehenostik intzian, eta juten ginen oihartzuna enkarrugan bila aberiakin, eta, klaro, denintzion gela ina, aberia zutik ezin joanik eta geok ere bai, nola ibiltzen itzan, junta etorritzen. Eta izugarri orduan bazterruz denak ondatu zituen gelak. Eta hori da, oain dela, eta 53 urtero, hola da zerbait? O 14, hor da nomatxe. Intzula, hasi otsailean aurreneko egunetik, eta azken arte. Egunero, eta itxezuna zen, egunez, elurra igual itxezun, goibeldu, eta gauez argitxu, eta jela. Baina egunero horrela zen.